Kaixo familia, ze moduz daramazue egonaldi hau? Bueno, pixkat goxatzeko, ipuin pare bat kontatuko dizkizuet. Batzan behin, otso bat. Euskal Herriko otso maltzur eta beldurgarriena. Antzegoen bidearen eskinan goxiak amorratzen, tripak kirri eta korro zituen. Eta antzegoen bide eskinan, ia animaliren bat noiz gerturatuko edo. Eta antzegoela, zaintzegoela, entzun zuen bapatean. Bazet horrela, ikusi zuen bide iskinatik azokarantza azenario ekologikoak erostera zijoan untxi bat, untxi txuri bat, untxi borobil potxolo potxolo bat. Eta parean, parera iritsi zenean, bidera irten esan zion, galdio, jam egingo zaitut, odantxe bertan. Zer? Esan zion untxiak, zer esan duzu? Ezan dut, galdio, jam egingo zaitut, odantxe bertan. Baina, zer gertatzen zaizu agoan, zergatik hitz egiten duzu horrela? Ia, irekiagoa, gehiago? Esan zion untxiak, ikusten? Mingainaren erdian, iletxo badaukazu. Itxoita zu hemen, depilatzeko pintza bat zuen bilanoa, eta orantxe kenduko dizut ile hori. Ondo da, baina asko dutu, Zer esan duzu? Azkaleko txiko, goziak angogatzen dago. Bai, hemen itxon, esan zion untxiak. Eta aziztu bizian, aldik alde egin zuen untxiak. Eta gure otsoa, angelitu zen, untxia noiz etorriko zen. Zen. Baina ordurako untxia uskalo nora joan da zegoen. Eta han untxiaren zain zegoela bat batean. Entzun zuen berriro, bide iskinatik bazet horrela norbait. Ze kasualidadea, beste untxi bat, baina hau etzen txuria, hau gorrizta zen, borobila, bestia baino potxoloagoa, eta otxoaren tripakirri eta korro, eta parede iritsi zenean esan zion, galdio, jam egingo zaitut, odantxe bertan. Ze? Esan zion untxi gorriztak, ea, zuzena Euskal Herriko otxo beldurgarriena eta maltzurrena? Horrela janain nauzu? Horrela ezin nauzu, ha? Ea, sustu eman behar diazu? Eta ondoren bai, orduan bai, baina aurretik ez? Ea, zoaz, zuaitz horren atzera. Eta ni gerturatzen naizenean, irten, sustu eman, eta jan. Ondo da, benga tira, segi. Eta otxoa, zuaitzaren atzean ezkutatu zen, untxi gorriztak bertatik ospa egiten zuen bitartean. Eta angelitu zen, otxoa zen, belarriak tente, ia noiz entzungo zuen untxi gorrizta gerturatzen. Baina, zain. Bai, badator norbait, pentsatu zuen gure otxo maltzur eta beldurgarriak. Entzun zuen norbait gerturatzen ari zela, eta inguruan somatu zuenean, zuaitzaren atzetik irten eta esan zion, galdio, jam egingo zaitu, odantxe bertan. Zer esan duzu? Entzun zuen orduan ahots bat, otxo maltzur eta beldurgarriak. Ezan dut, galdio, jam egingo zaitu, odantxe bertan. Eta orduan otxoak, hobeto begiratu zuen. Baina bere parean, etzegoen untxirik, Bere paretik zetorren ahotsa pixkat goragotik zetorren, Aunia mendietako hartz beldurgarria zen. Eta hori entzun zuenean, otxoak korri eta korri hasi zen. Eta bidearen erdian zegoen zuaitz baten kontra. Izugarrizko kolpe hartu zuen eta klin. Otxoari hortz guztiak erori zitzaizkio lurrera. Beraz, mendik aurrera, zuek hemen itxialdi hau bukatzen dugunean, mendira joateko aukera daukazuenean, zuek lasai, Euskal Herriko otxo maltzur eta beldurgarrienarekin elkartzen bazarete, ezingo zaituzte jan. Izan ere, arratsalde hartatik aurrera, purea eta jogurra. Besterik ezin ditu jan, gure Euskal Herriko otxo maltzur eta beldurgarrienak. Beraz, zuek lasai joan mendira. Eta hemen, goseaz eta jateaz ari garela, beste joema bat kontatu nahi dizuet, edo polas bat, edo zerbait. Badoa.
Nik zuen adina neukanean gutxi gora bera txikitan, maskota bat izan nahi nuen. Maskota bat esaten nien beti nire gurasuei. Nik txakur bat nahi nuen, baina nire gurasuek dragoi bat ekarri zidaten. Eta noski, nik txakur izena jarri nion nire dragoiari. Aitak esan zidan, txakur bainatzeko, baina aitak ez zuen bitan esan, zeren txakurrek aita entzun, eta jam! Amonak esan zidan, txakur eskolara eramateko, baina amonak ez zuen bitan esan, zeren txakurrek amona entzun, eta jam! Osabak esan zidan, txakur oheratzeko, baina osabak ez zuen bitan esan, zeren txakurrek osaba entzun, eta jam! Arrebak esan zidan, txakur zigortzeko, baina arrebak ez zuen bitan esan, zeren txakurrek arreba entzun, eta jam! Txakurrek alde egindu azkenean, baina ez leiotik egan, ez. Gizen egidago, hainbeste jam, eta jam! Orain, itxon biskat, begira. Orain, hamster bat daukat. Xago itxura daukala esaten eate, baina lata ere, nik hamster deitzen diot. Eta horrela bazan, edo ez bazan, sar ditzagula ipui guzti hauek kalabazan. Eta itxialdia bukatzen denean, konta ditzagula guztiak gure herrietako plazan. Muxu eta patxo, patxo eta muxu, zuetako bakoitzarentzat.